Badira, egun Jon Insaustiren alkatetzaz, egun hauen balantzea egingo dugu ondorengo minutuetan, eta horretarako ere gurekin laguntzaile gisa daukagu Imanol Intziarte, naiz eta garako kazetari. Egunon, Imanol? Kaixo, egunon. Eta baita ere gogora ekarriko dugu legegintzaldi erdian errelebo izan zela, duela egun, baino zerbait gehiago, Eneko Goiak alkatetza utzi zuen eta lekukoa Jon Insaustik hartu zuen. Naiz irratiko estudioetan da gaur, Jon Insausti Donostiako alkate. Egunon? Kaixo, egunon guztioi. Bueno, egun hauetan, zalaparta daukagu atxilotuen jatorriaren berri ematearen bueltan, zein da erabaki honen zentzua? Bueno, erabaki honen zentzua da, Euskal Poliziaren eredua sendotzen jarraitu nahi dugula. Nik zalantzarik ez daukat, gizartearen gehiengo zabal batek, Donostian, Euskal Polizian sinisten duela, propio duela eredu hori, eredu horrek izan ere gertutasuna eta segurtasuna ekartzen digulako, eta gainera argi gelditzen zaigu, ertzaintza eta udaltzaingoak bat egiten duten udalerrietan segurtasunak ere hobera egiten duela. Hau bada Donostiarrek azaltzen duten kezka, kaleetan ere azaltzen didaten kezka, eta neuri dagokit erantzun berriak eskaintzea. Eta kasu honetan, eredu hori sendotzearen ondorioz hartutako erabakia da. Eta zer dela eta pertsonen jatorria ematen da eta ez zergaitik ez erroldatua dagoen lekua? Bueno, kasu honetan, horrelako delitu bat ematen danean hirian, asko dira jasotzen diren informazioak, eta informazio horietako asko baliagarriak izaten dira delituak tipifikatzeko. Batzuetan personaren generoa izaten da. Indarkeria matxistaren kasuan adibidez, beste batzutan jatorria. Zergatik, batzutan jatorriak ere prebentzio lanak egiteko baliagarri izan daitekelako. Duela markada batzuk, ez denbora asko, Latinoamerikatik etorritako banda antolatu buruz hitz egiten genuen, latinkin izaera zeukatenak, horrek laguntzen zigun lan bat egiten gizarte bezala eta poliziaren aldetik. Izan ditugu baita ere geurean, adibidez, esaterako, Kosobotik etorritako banda antolatuak. Uste dut, batzuetan behar denean, tokatzen danean, eta informazio hori baliagarria denean, arazo bat konpontzeko, ondo kudeatu behar dela. Ez da eman emateagatik. Baina hortik arago uste dut, egon daitezken kritikatik aratago, gizarte heldua dugula, parez pare. Donostian kultura politiko sendoa dagoela, zorionez, eta gardentasunak beti lagundu izan duela politikan. Eta uste dut kasu honetan, horrela ere izango dela. Hor berriz irizpide ezberdinak ere daude Bilbon esaterako, bertan Juan Maria Aburto alkateak adostu zuen PSerekin atxilotuen jatorriaren berri ez ematea, ez dakit ikusi dugu PSerekin bueltan, Ane Oiarbide zinegotziare kexatu egin dela, kexa horren ostean aukera izan duzu berarekin hitz egiteko, konpondu dago afera? Geure kasuan oso argi dugu herri honetan zeintzuk zeinek ezartzen duen segurtasunaren irizpidea, zeinek daukan eskumena eta bermea, jaurlaritzari dagokio, eta esan bezala guk lerro berretik jarraituko dugu. Eta kasu honetan Donostiako udalak jarraitu du eredu hori sendotzen. Donostiak hartutako erabakia da, gainontzeko udalerriek haien estrategiak izango dituzte, guk propioa daukagu, eta kasu honetan udal gobernuaren barruan hau da hartutako erabakia. Besterik gabe, beste parteari tokatuko zaiona da errespetatzea. Ados, ez da egongo, baina hauxe da jaurlaritzatik markatu den irizpidea eta Donostiako udalak hartutako erabakia. Beste zalaparta bat ere berriki ere izan zen, Imanol Pradalesekin iragarri baitzen, Riberas de Loiolan 400 etxe bizitza eraikiko zirela, nolatan egin zen iragarpen hau? Iragarpen hau egin zen, zorionez, bulego izan behar zen partzela oso bat, orain etxe bizitza aukerak eskintzeko partzela izango delako. Eta uste dut hori, benetan berri ona dela hiri honetan. Donostiarrok daukagun kezka eta erronka handiena etxe bizitzarena delako. Eta hori azaltzen zaigu, inkesta guztitan, baino ez inkesta guztitan, nik uste dut, geure familia, lagun arte, kuadrilla eta edozein testu ingurutan azaltzen zaigun kezka eta beharra delako, ez? Orduan, edozein aukera aprobetxatzea etxe bizitza eskaintza berriak sortzeko ongi etorria irira. Eta kasu honetan, jaurlaritzako buru nagusi edo arduradun den lehendakariak eskaintza hori egin zigun, eta guk, jakina, poz handiz hartu egin dugu. Hortik aurrera sortutakoa, bazuk oso ondo esan duzu. Zalaparta, eta zalaparta eta gero, ezer ere ez naiz ni sartuko politikaren joko zar horietan. Uste dut, ez dagoela hori Donostiarren agendetan, ez da hori kaletik ere, edo ez dakit, etxetik bulegora joaterakoan autobusan esaten didatena, uste dut politikeriaren edo horrelako batzuen zantzua dela, baina neuri dagokit, etxe bizitzaren erronka honi baita ere
erantzun zehatzak eskaintzea, eta Loiolako herriberetako partzela hori horren adibide zehatza da. Eta zalaparta aldea badago bi iragarpenetan, 400 etxe bizitza, 200 etxe bizitza, bote prontoan pentsatu genezake, akaso iragarri zenituenak 150 txikiagoak diren, edo zergaitik bi kopuru ezberdin eman dira? Ez, geure kasuan guk partzela aztertu dugu, hirigintza ataletik, hori da tokatzen zitzaiguna, eta geure topea 400 etxe bizitza ingurura mugatzen da. Hori da partzelak daukan horrelako gehiengo aukera, ez? Edo maksimoetara joko bagenu, topera joko bagenu, partzelak aukera hori ematen digu. Jaurlaritzak 200 ariketa egin du. Bueno, zer tokatzen zaigu? Bien artean eseritzea, bilera bat adostea, eta ikustea zein den emaitzarik onena. 200, 400 edo 300, baina, bueno, importantena da egitea. Hori da nik uste atera behar degune ondorioa, ez? Egingo direla, eta guazen adostea zein izango den kopururik onena. Zertarako, hiria egiteko, etxe bizitza eskaintzeko, baina bestalde auzo horrek ere merezi dituen gainerako ekipamenduak ere osatzeko. Orduan, bueno, uste dut tokatzen zaiguna dela, esan bezala, aliantzetan zentratzea, hori esan dut ere egun hauetan, aliantzak ezinbestekoak ditugula, indartsuagoak eta eraginkorragoak izateko, eta beti ere azpimarratu izan dut, lau eskuk bik baino gehiago eraikitzen dutela. Bueno, eman dezagune ereduon batez, bi erakundeon artean. Aipatzen zenuen, eta ondorioztatzeko erreza den kontua bada etxe bizitza izan daitekela, legegintzaldiko erronka nagusia. Donostia nola heldu da egoera honetara? Zergaitik? Uste dut egoera historiko, egoera oso atzetik datorrela, ez? Uste dut historian asko egin beharko genukela atzera, baina, bueno, ez nahi nuke nik galdu nahi arrazoi historikotan, ze horrek ez gaitu ezertara eramaten, asko jota, seguruna, hiriaren historia modu erakargarri batean ikustera, baina benertako... Memoria, bai, baina, bueno, uste dut gaurkoz 2026an bizi garela, eta egungo hariman behar zaiola erantzuna. Zer pasatzen zaigu hirian? Bueno, gauza on bat, eta gauza on horrek baita ere onurak bezala kalteak ere baditula. Eta da Donostia hiri oso erakargarria dela. Hiri oso erakargarria da Donostian bizi garenok, Donostian bizi nahi dugulako. Eta uste dut hori oso berri ona dela, ez? Beste udalerri batzuetan, Gipuzkoan barne, biztanleria galtzen ari dira. Geure kasuan kontrakoa da. Biztanleria irabazten dugu. Eta jendak Donostian bizi nahi du. Hori uste dut abia puntu hona dela. Donostian bizi nahi izatea, alkate batek izan dezakeen, oparirik onenetakoa da. Zure herritarrak zurean bizi nahi dutenean, bueno, uste dut hori hiriarekiko maitasun bat adierazten duela. Gero, lurraldetik persona askok ere, nahi dute, euren bizitza proiektua Donostian bukatu. Presio asko ere jasotzen dugu inguruko udalerrietatik. Eta gero, bueno, hiri honek beste gauzatzuk ere eskaintzen ditu. Ekonomikoki sendo gaude, langabezia tasa 6% da, beraz, zeure bizitza laborala edo, bueno, oparotasun bat lortzeko bizitzan Donostia erakargarria izan daiteke, horrek jende gehiago etortzea eragiten du, kulturalki, kirol esparruan, aixiaren inguruan, hiri erakargarriare bagara. Erakargarritasun horrek eta migrazio fluxu berriak danak sekulako eskaria sortzen du geurean. Eta guk gaitasun nahikoa ez daukagun hiri eraikiarekin horri guztiari erantzuteko. Eta gero beste realitate bat ere badaukagu. Eta da, geure gizartea aldatzen ari dela, oso azkar gainera. Donostian dauden 3 etxetatik bat, persona bakar batek okupatzen du. Bueno, familiak aldatzen ari dira, eta bestalde geroz eta gehiago bizi dira, eta asko dira persona helduak bakarrik bizi direnak. Bueno, barri dago, eraikita daukagun hiriak nahiko aukera zuela ematen, bertan bizi nahi dugunok bizitzeko. Horrek zera egiten du? Jakina, prezioak asko igotzea. Baina, bueno, hori izan diteke azalpena, ez nola iritsi garen ona. Eta orain zer egin genezake, nik zalantzarik ez daukat, garapen urbanistikoak bizkortu, aldegun guztia, urte hasierako kazetariekin izandako gosari batean, adierazi genuen, abiadura sartuko genuela 2027ko, 2300 etxe bizitza eraikitzeko, eta 2023ra begira jartzen baldin bagara, 10.000 etxe bizitzako tope hori markatu genuen. Hori hor dago eta egin behar da, baina gero uste dut azkarrak, abilak izan behar garela beste esparru batean, eta esan bezala eraikitako hiria hor dago. Eta horrera aukerak sortu ditzakegu, ze hiri honetan sortzen den 4 etxe bizitzatik bat, existitzen den eraikita dagoen hiri horretatik dator. Nola? Banaketak, segregazioak, edo lokalen erabilera aldaketak eman, ez? Eta uste dut oraindik ere, hor badaukagula zer egina, eta atzo bertan, etxe bizitzaren behatokia aurkeztea edo behintzat erabaki hori hartzea, horri erabat lotuta dago.
Eta gogoan dut, Eneko Goia gurean izan genuen azkeneko aldian, berak ere balioan jarri zuela, Donostiak daukan erakargarritasun hori, baina honen ondorietako bat ere, edo arriskuetako bat izan daiteke akaso herriaren elitizazio bat, soilik gaitasun ekonomiko altua dutenek izate eskuragarri Donostiar eta Donostiar bizitza? Bueno, hasieratik neure, ez leloa, lan ibilbidea edo lan helburua Donostiarren Donostia izan da, eta barrurantz begiratzeko gogo eta nahi hori, eta guztiontzako hiria eraiki behar dugu. Nik zalantzarik ez daukat, Donostia bizitzeko hiria behar du izan, ez espekulatzeko hiria, eta horretan gabiltza. Eta jakina, horretarako esan bezala, etxe bizitza aukerak sortzea tokatzen zaigu. Eta alde neinean, jakina, eta geure esfortzua horretara bideratzen dugu, babestuak, etxe bizitza babestuak, eta horra apustu sendak badauzkagu, uste dut gure umearen ardatzak sekulako aukerak eskaintzen dizkigula, Loiolako kuartelak ditugu begiz jota, eta hortik aurreraren martuten erantz begira, horrek ere sekulako aukerak eskaintzen dizkigu, baino egun hauetan ere, nik nahi izan dut behintzat, altza inguruko beste partzela bat ere mai gainean jarri. Bestak beste, hau ditzakularrekoak. Ze hiria eraikitzen nahi horretan, eta aukera berriak eskaintzen nahi horretan, altza zarrari, altza berri bat, hau ditzakular bat gehitzea, aproposa iruditzen zaidalako. Bestalde, beste afaeretako bat ere bada, esan zenuela herritarrak entzungo zenidula, horretarako ere, aurrikuspen horretarako, zer prozesuren bat aurrikusten da, entzute prozesuren bat, edo nolako izango da lanketa hori? Bueno, hasieratik esan nuen ez, gehiago eta hobeto entzun, ikasteko eta erantzuteko. Eta, bueno, hasi ginen horrelako erronda batean, saiatzen gara udaleko jarduna erakundetara hurbiltzen, eskoletatik pasa izan gara, baita ere, hainbat elkartekin ere egoten gara, saiatzen naiz behintzat astero elkarte bat edo birekin egoten, hori iruditzen zait dela udalak hobeto entzun eta erantzuteko eredua, bulegotik ateratzen, baina uste dut horrek izan duen adierazlerik onena udaletxeko zimentutan jarritako udalinfo berria izan da. Ze 60 pertsona ditugu, une oro, herritarrak entzuten, batzuk aurrez aurre ditugu, bulego berri horietan, beste batzuk telefonoz erantzuten dute, web sistemaren bitartez ere postontzi erantzutenak baditugu, eta gero partaidetza zerbitzuare badaukagu, ez? Uste dut udalak topera dituela martxan hobeto eta gehiago entzuteko sistema guztiak. Bai, funtzionatu behar duelako, baina baita ere alkate honek agendak uzten dionean ere horretara denbora bideratzen duelako. Etxe bizitzaren arazoaren faktoretako bat ere izan da, hiriak bizi izan duen turistifikazioa, iragarri zen, hotel eta alokairuko etxe bizitzen irekiera albezain beste murriztuko zela, gehiago ez da egongo, hori aipatu zen, baina kudeagarria da, gaur egun Donostiak duen turismo eskaintza? Bueno, horretan ari gara. Geure turismo eredua, askotan esaten da jasangarria behar duela izanez, orekak bilatu behar ditugu. Donostia bada partekatzeko hiria, ez dugu kokatuko helmuga turistiko erakargarria denik, ezker eskubira begiratzea besterik ez dugu, ikusteko zer eskaintzen duen hiri honek, bai kultura, nortasuna, hizkuntza, paisaia aldetik ere, divertimentu aldetik ere, jakina, gastronomia aldetik zer esanez, baina partekatzeko hiria bada aurretik bizitzeko hiria delako da. Hau da, lehentasunak argi ditugu, ez? Lehenengo bizitzeko hiria, gero partekatzeko hiria gainera, eskuzabaltasun osoz, eta arrotasunez uste dut horrela erakutsi behar dugula garena, ez? Propioa dugun hori. Eta horretarako zer behar ditugu? Herramienta propioak. Eta neuretzat, duela 2 aste udalbatzan, hau batez, etxe bizitza turistikoak topera mugatzeko hartutako erabakia, edo hotel gehiago ez zabaltzeko erabakiak, hori da. Herramienta berri bat, turismo hobeto kudeatzeko. Zerga turistikoa, azkenean, zertarako da, Donostiarren bizi kalitatea hobetzeko. Bisita gidatuak kudeatzen ditugunean eta erregulatzen ditugunean kalean, zer egiten dugu? Herramienta propioak sortu, turismo hobeto kudeatzeko. Uste dut, turismoa fenomeno globala eta geldiezina dela. Hau ez da gutxituko. Azkenean personen jundatorriak eta flujoak mundu zabalean 1 euro izango ditugu. 24 orduz, urteko egun guztitan. Guri tokatzen zaiguna da, etor daitezken flujo guzti horiek, sarrera eta ertera flujoak, gu ere asko ateratzen gara eta alaxe da, ez? Bereziki Donostiarrok eta Gipuzkoarrok, kudeatu behar duguna da, flujo horiek, geure egunerokotasunean kalteak ez sortzea. Eta kalteak identifikatzen ditugunean, onartu eta konponbide eskaini. Eta horretan gaude.
ez dakit kalte edo kontsideratu daiteken, baina bai da, gastronomia aipatu duzula, jazoera bat aski deigarria, Aldezarrean gertatzen dena, taberna askok pintxoak orain tabernetatik kanpo katerinetan egiten dituzela, ez dakit, honi buruz zer esango zenuke? Bueno, ez dakit asko edo gutxi diren, zehazki ez dakit zema diren, baina, bueno, zer egin behar dugu, lana ondo egiten duten horiek lagundu. Ez, gaizki egiten dutenak irudikatu edo seinalatu baino, ez, nik uste, lana ondo egin behar duten horiek lagundu egin behar ditugula, horretarako hainbat ekimen badira abian, Pintxoaren institutoa, ez egia daulako izen berezia duela, eta nik onartuko dizuet niretzako sekulako sorpresa izan dela. Instituto hau edo erakund hau ezagutzea. Sekulako lana egiten dutelako, justu, aipatu dugun hori ez emateko irian. Horrelako dekalogoa sortu dute, azterketak kontrola jarraipena egiten dute, eta etiketa baten bitartez, seinalatu egiten dute, zeinek egiten duen lan zintzoa eta txukuna. Eta uste dut hori dela guk guztiok bilatzen duguna, benetakotasun hori, ez? Jarduera ekonomiko guztietan bezala, beti dago probetxu batera nahi duenik, modu merke eta errex batean, eta zoritxarrez hori ere, partezarreko astronomian badago, baino badago ere, egunerokotasunean lanean dabilen hori, eta horri lagundu behartzaio. Orduan zer egin behar dugu? Ondo lana egiten duenari, babestu. Zalantzari gabe. Balian jartzeko lan hori. Bestalde ere, Emakundek Donostiako IZP elkarteari gomendatu dio, estatutuetan egin beharreko aldaketak egitea zuzeneko diskriminazio argia desagerrazterako. Zer gomendatuko zenioke Aldezarreko elkarte honi? Zer gomendatuko nioke, albezain pronto emakumeak onartzeko. Neri trista iruditzen zait, oraindik ere Aldezarrean horrelako elkarte bat edukitza, gainera honek horrelako, ikutxu berezia ematen ditze, urte luzez partezarrean hazi eta bizitakoa naiz, oidan ere berezko auzoa, aita eta ama bertan bizi dira, eta egia da, asko bizi izan garela elkarte gastronomiko horien baitan, ez? Baina trista iruditzen zait, 2026 urtean, emakumeak oraindik ere aizepera sartzeko baldintzak izatea, ezta? Ez da neure eredua, eta uste dut, bazkidei tokatzen zaiola horri buelta ematea, bertan bazkideak badaude, seguruenik asko eta asko kontzientziatuak eta egora hori onartzen ez dutenak haiei tokatzen zaie antolatu eta erantzun zehatz bat ematea, zalantzarik ez. Baina nik uste, zorionez, hiri honetan jakin izan degula egora horri buelta ematen. Eta urtetako lanaren ondorioz, eredu positibo bat eta natural bat izaten, ez? Askotan errepikatzen dute geure danborrada festetan eta bar, 1980 urtean, Kresala elkartea izan zala, partezarreko elkartea, lehenengo emakumeak kalera atera zituenak, baita ere modu naturalean bazkide bezala onartu zituenak, eta hori izan da hiri honek aukeratu duen eredua, 40 urte luze hauetan, eta emaitzak hor ditugu, emaitza oso positiboak erabat. Beraz, anomalia bada izepen dagoena, eta espero, hiri honetan dugun azkena izatea. Horre bestalde, baitare Donostiartasunaren baitan aipatu zenuen, eta kaso atentzioa dituzuen elementua izan zen aurkezpenean, alkatetzaren aurkezpenean, Donostiar on izatearen elementua. Donostiar txarrak badago? Netzako Donostiarrona izatea da, aitak eta amak, eta anaiak neurri handi batean, eman didatena, ez? Gure etxean asko baloratu izan dugu gertuko komunitatea, auzo bizitza asko egin izan dugu partezarrean, elkartetan, parrokiatik gertu ere, gezurra ez dizuet esango, azkenan elkarte gintza asko ere sortu izan delako, udalekuak eta bar, denbora librea esparru horretan, kirol elkartetan, Kresalan bertan, ezakit, mendi elkartetan, kirol elkartetan, kultura elkartetan, niretzako hori da Donostiarrona izatea, ez? Zuri zerbait eman dizun komunitate horri, zerbait ematea, edo zuk jaso dezun zaintza hori, zuk orain itzultzea. Niretzako gertukoa zaintzea, kilometro zero esaten dana, ez? Gertuko hori zaintzea da Donostiarrona izatea. Orain, uste dut ere, hori garatzen den kontzeptuare badala gizartean, ez? Gizarte asko ari da aldatzen, Donostiar berriak ere baditugu, guk ere seguruna asko daukagula ikasteko balio berritu horietatik, ez? Etengabe berritzen ditugu balioak, nik batzuk jaso ditut, eta orain begirada berriei esker beste batzuk ere jasotzen ditut. Baina nire ustez, etiketa baino izateko edo egiteko modu bat erantzuten dio. Bestalde, buenismo eta populismotik ies egitea eskatu zenuen, aukerak programaren baitan. Zer esan nahi dute testuinguru honetan buenismoak eta populismoak? Erantzun sinpleak ematea konplexua den gai bati. Ez da dena ona, ez da dena txarra. Eta aukerak programa martutenen eta herreran emandako kasu batzuen ondorioz sortu izan dugu, ez? Etxerik gabeko personen kopurua, edo kalean bizi direnen personen kopurua urtetik urtera hazten ari da hirian.
eta ziurrenik datozen urteetan gehiago hasiko da. Eta uste dut hori onartu beharreko erronka desafioa dela. Eta horri udal batek erantzun zehatzak eman behar dizkio. Eta guri pasatzi zaigun, bai Martutenen eta bai Herreran, baliabide eskasak edo baliarik gabeko persona asko bizi direla, pabiloi edo horrelako eraikinetan. Eta hauek ustutzea tokatzen zaigunean, ezin dugu batean joan eta dana ustu, eta erabakirik ez hartu. Edo ezin duguna ez da, horre utzi por sekula sekulorun, ezer gertatuko ez balitz bezala. Ez, zuk erantzun zehatz bat eman behar duzu, aurretik jarri behar zara. Eta kasu horretan, guk erabaki genuen, bi baldintza bete nahi zituzten personei, bakoitza bere abia puntutik jarrita, zemen bakoitzak bere egoera personala dauka, aukera batzuk eskaintzea. Zuk nahi balin baduzu, herri honen parte izan, komunidadearen parte izan, eta bizikidetza arau batzuk bete, eta aldi berean, gizarte zerbitzuetako ibilbide horri nahi badiozu eutxi, aukerak programa horretan sartu zaitezke. Eta horrek esate izu, komunidadaren parte izan behar zarela, eta alduzun einean formatu edo lana egin behar duzula. Erantzun zehatz bat da. Muturretatik ies egiten duena eta erantzun zehatzak eskaini nahi dituenak. Eta horren ondorioz, 60 persona dauzkagu, kasu honetan, udal baliabideetan, lotan, zorionez, badaukate leku bat lo egiteko, eta saiatzen ari gara gizarteratzen. Gizarteratze hori dalako azkeneko helburua. Eta azkenean, uste dut, bazterretatik, erpinetatik alde egiten duzunean, eta gauza zehatzak jartzen dituzunean mai gainean, gauzak ondo ateratzen direla. Nahikoa da? Ez da nahikoa. Donostiako udalak hartu du erabaki bat. Bere baliabiden baitan dagoena, egin dual izan duen guztia, hiri solidarioa garelako, eta gainera ez hori bakarrik, eta nik baita ere aitortu nahiko nuke. Elkartegintza oso sendoa daukagulako. Hemen kolektibo asko dago, erakunde asko dago, eta haiei esker daukagu gaitasuna erantzunak eskaintzeko. Baina nik ere eskatzen dut, eskatu izan dut, eskatu diot Aldundiari, Jaurlaritzari eta inguruko udalerriei estrategia bateratu bat. Bakarrik ezin dugulako. Baina bitarte horretan egiten jarraitu behar dugu. Bestalde, hirugarren sektoreko elkartek ere aipatu izan dutena da eta aldarrikatu izan dutena da La Sirena baliatu alizateko bertara sartu alizateko baldintzak malgutzea. Honen bueltako aurreikuspenik edo hausnarketarik aurreikusten da? Gaur-gaurkoz La Sirena kasi topera dago beteta. 100 plaza ditugu, 61 baino gehiago dauzkagu okupatuta edo erabiltzen behintzat, erabiltzaileak ditugu. Eta uste dut horrek argi adierazten duela La Sirenak parez pare ateak zabalik dituela. Baina ulertzen dut ere, esan bezala, baldintza batzuk ere kumplitu behar direla itinerario horretan sartzeko, ez ibilbide horretan sartzeko. Orduan, uste dut humanista bai, baina exigenteak ere izan behar garela, ez? Hori izan da behintzat aukerak programa horren oinarria. Aukerak eman bai, baina denok jarri behar dugura geure partetik. Eta azkenik, bukatuko nahiko nuke elkarrizketa galdera ezoikoago bat eginez, urtarrilaren 20an, Bilbaino el que no votete abesten zen Konstituzio plazan. Honi buruz zer esango zenuke? Urtero kantatzen degula eta urtero bote ematen degula eta jarraituko dugula. Eta merezi dut horrelako probintziak eriek? Uste dut, fair playetik egiten duzunean, horrelako giro on batetik sanoak izaten direla. Uste dut, gauza bat da, esan dezun bezala, ez olako harinkerietan sartzea, baina uste dut, hau jai giro batetik egiten den adierazpen badela. Eta kitxo, uste dut, gainera gauean dagoen futbol partida bezala, horrelako pike sanoak beti eskertzekoak direla. Baina, haien kontra nik ez dute ezerrarez. Egingo zenuke porrarik gau honetako partidarentzat? Espero erralak irabaztea jakina, baina, kotxean etorri gara onuntza gentozela, esan ez da ber zer gertatuko dan, eta hemen baten batek huts 3 esan du, horrekin geldituko gara, atrebentzia ez bada. Baitzulirako itxeinen beharko da orduan. Jon Insausti, Donostiako alkatea, mila eskergo izonetan gurean izateatik. Eskerrik asko zuei.